Eskerrik asko, berriz txintxo etortzeatik, orduan. Bai, maingurua. Eta mainguruaren gaia, sagarrogintza etorkizunean. Hortarako, zuen ezkerretik hasita, Maite Retolaza Oianguren, elgetarra dapea, baina zeraingo Oiarte Sagardotegiko buruetakoa. Euskal Sagardoan ekargu importante bat badaukala uste dut, baina, Felixentzak utziko. Bere alboan, Olatz Michelena Garmendia, Asigarra Garra, eta hau, Gipuzkoako Sagardo Hile Elkarteko koordinatzailea. Eta bere ondoan, Unai Agirre Goia, Hernaniarra, pertsolari ezaguna, baina horrez gain, Euskal Sagardoa jatorri diturako koordinatzailea baita ere. Eta mainguruak idatzeko, Felix Zubaznabarrenako Felix San Sebastian, Estola. Eta, sagastizalea, eta, aurreko itzaldian jakin dugu bere familiaren berri ibilbide luzea. Eta besteik ez, hitzapei emangoiet, eta zer dioten. Bai? Eskerrik asko tortzagatik. Maite, Olatz, Unai, eskerrik asko zuei ere, ore bat, sektoren representazio importante bat dukagu hemen. Iskatu urduri nago, gidari jarri naute, ni gidari erosoago izaten naiz lehen manu izan nire bezala traktorearekin, baina plaza autokatza zaitu horeatzea, así que... Mila urte pasadiraren aldiz dokumentutan aipatu ziela sagastiak. Ondo deskribatu dugu ze garrantzi izan duen, bai Lurdesek eta bai Xabierrek, sagargintzak gure historian zehar. Sagardoa aite zuten, sagardoa aiten jarraitzen dugu. Orduan mota bateko sagardoa ingo zuen, oain beste mota bateko egiten da, gure ahoetara egokitu da sagardo borobilagoak, orekatugoak. Baina noruntz dijoa, sagardo horren evoluzioa produktu bezala. Maite, zuze hori goa? Nik nire esperientzetik, nire jakitu ditik esango dut. Noruntz dijoa, azken urtetan ikusten danak konturatuko zin aldaketa handi izan dela. Lehen sagardo mota bakarra zan, sagardo txiten zan gaina, eta dana berdina zalako ongen gaina. Eta gaur egun juten bazate dozein sagardote egitara, baina ez daukezue sagardo hori bakarrik. Ikusiko dituzue botei ezberdinak, formato ezberdinak, eta dastatzen baituzu ere ean arten ezberdinak dira. Alegia, aldaketa handi egon da azken urtetan, erramita gehiago dauzkegu, gaur egun medio gehiago dauzkegu, bai eiteko garaia, eta baita analistikak eta eiteko ematen dizkiguen aukerak ere handigok die, horren ondorioz, sagardotegi bakoitza bere evoluzioa eitekun da. Guk gaur egun etxen 10 dozena bat sagardo mota dauzkeu, eta dana die desberdinak. Noruz dijoa, ikusten dut, jendei aukera ezberdinak emate eta dijoa ala sagardo mundua. Hasi sagardo gozogo du batzutatik, izan lehizke apardun batzutara, izan lehike gure kasun noain alkohol gutxixioko sagardo bat, sagardo monobarietanak, justo sagardo eta barietatekin obikin zehazki indakoak, kriantza bat daukienak barrikan, beren posokin landutako sagardok, muztio naturalak, ekologikoak, barietate oso handi daulan ikusten. Datu bat gehitzearen Maitek esan dunaren aritik, adibidez gure online dendan, 50 bazkide dauzkagu, 50 sagardotegi, eta 122 produktu. Horrek bai markatzen du, Maitek esan duna egitan egi bihurtu den gehi badala ez da. Bai,
sagardogintzak sagarra jarri du berriro ere erdigunean, eta sagarretik ari da lanean ekoizpen desberdinak sortzeko. Izan muztioak, izan diversifikazio alkoholdun produktutan, mila aukera. Bai, bueno, nik igual gauza desberdinak danak gauz igualak ez esateatik, nik uste dut lehengo bi hitzaldik daukatela bai gaur egungo egoeran azalpena emateko aukera eta bai etorkizuna zehazteko ere ez. Askotan gertatzen da, eta nahi gertatzen zai, sagardo gilekin, sagardo sektorian, inguruko jendiekin hitz egin da, karo gure buruan historia oso motza da. Dakigu ze bizi izan dugun. Ni daki nere ume garaitik, gehien ez atxona kontatzen ziana, eta horrek bukatzen da gure historia. Baina sagardo gintzak, eta bestelako zeak, baina sagardo gintzak historia oso luzea dauka, eta gauza asko azaltzeko datuak eman dituzte ez. Orduan, adibidez Maitek esan du, berak egiten dituztela, 10, 12, ez dakizen bat sagardo mota. Aipatu ditun sagardo horiek danak, ia danak egin izan di historian zehar. Eta ez usten dugu ezetz. Adibidez sagardo monoarietalak egiten zian, zona batzutan egiten zian, kriantzako sagardoak ben 2 urteako sagardo egiten zan beti. Eta 2 urteako egiten zanean, 4 urteak konsumitzen zan. Nik gure etxian 16 urteko sagardo egoatzen nahi, eta atxona hiltzanean egan gendura, antzeudenak. Eta besterako gauza, sagardo apardunak egiten zian. Oain Pennat edo famosuak ez, ancestralak hemengo baserritan egiten zan, zenek ez du ezagutu sagardua zea jarrita ez, alambria jarrita, bestela kortxua botatzen zituztelako, hori da, apardun natural bat ere, mila muztiua, karo, etzan konserbatzen, konserbatzen ez da azkarrean berda, ze kapazide da gau, baina egia da gero, eta urrungo hitzaldin, aurrenekoan ez aldo egun nundi gato zen, hor zalantza batzuk gatu zaizkin nahi, aber noaino atzeratu behar dugun, sagarduan aserak ikusteko, seguro ez gehi sekula iritsiko, baina esan du 1967, esan du Lurdesek izan zala sagardo bajuna egontzan garaia. Eta harren ondorioa da, sektori ezagutu deuna, guk ezagutu deuna horren ondorioa da. 1967tik orain arte, garatu da sagardo gintza modu batea. Gauz on batzukin eta gauz txarrak ez dugu esango, ze garaian garaire egokitu behar du, baserriak bezala, sagardoiak ere iritsiga situazio honta. Orduan, berriz ere horren nolabait esan beti gorako abiadura hori edo beti gorako lan hori izan zen Donostia alde hortan, horregatik sagardotik daude, ez bestetan iketzalako. Ikusi altzako historia sagardo izen lotuta daun, baina behar bada, ara trasladatu zen, eta gero sagardua baino indar gehiago sagardotik beak hartu du. Noski sagarduan bueltan, baina garai baten produktua zen importantia, industria produktua demandatzezulako, eta gero ja zerbitzu hori, sagardoteikote zerbitzu izan da, jendea gehiago demandatu duna. Baina iritsi gea, gailurroi jodeu berriz ere. Eta momentu honetan berriz ere eskatzen duna, edo gure ustez merkatuak beharko duna, izango da sagardua. Eta ez noski bizial izateko, gaur egun produktu asko dazkau, ez dugu sagarduan biharri gure handale bizileike, triste igual, baina bizileike, baina iruditzen zaigu bai sagardua gaur egun oso ondo egokitutako produktu badala gaur eguneko demandatara. Zeatik esate du mundu mailan sagardo konsumoa gora ihua, guk gure kasuan sagardo natural badako, produktu natural badako, eta alkohol graduazio bajua dukana. Sagarretik dator, eta historiak abalatzea jo ordun. Etorkizuna sagardotik etorriko da, baina gure erronka nagusia berriz ere sagarra da. 1967ak eta gerrak eragin zuten gauzetako bat izan zen, sagaztia desagertu intziala. Ez desagertu, baina asko galdu bai. Eta orduan, jakintza hori eta sagazti pila horiek desagertuta berriro buelta eman berdi hau, eta posten geha, sagazti berri ikusita, baina barruan ere festa hundi bat daukagu, hain nola inberdu sagarra, egokitu inberdu gorrengo garaitara, guk teknologia modu batea garatu izan du historikoki, gauza berri baude, baina gure sagar motak hemendik kanpo ez daude, ez ditugu ezagutzen sistema berritan, hor daukau izugarrizko apustua, eta urte gutxitan erantzun asko eman biharra. Nik uste hain sagarra izango dela gure erronka nagusitako bat behar dugun sagardoi merkatura emateko. Graduazio gutxi, sagardok joera, ardoaren konsumoaren gestea, graduazio gutxiko edariak, horien artean zuek nola posizionatzen duzu, zer izango da sagardo ardo aldea edo apardunak, edo zer izango da, nola posizionatzen, zer produktu posizionatzei ikusten dizute, o ze aukera dute, o denak dute aukera? Bueno,
nahiak esan duen bezala, garbi ikusten dena da, alkohol graduazio bajura dijola jendea. Estatu Batuetan aurreko bodegazale batek esaten zon ardon konsumoa, hango distribuidorak esaten ziola, ardon kontsumoa beha geizten izala. Jendea izala graduazio gutxiko edaritara moten. Bai, eta kongresuan aprobatu duten lege horrek laguntzen Bai, horrek egurra ematen digu, alde guztietatik horrek eta alkoholan zeak. Bueno, nik usten dut izan espumosok edo ez, joerea hori izango dela, alkohol graduazio bajokoak. Eta gehituko nuke, alkoholan kontsumoa generalian, nor bere buruari behiratu besteik ez dago, asko aldatu da. Astelehenetik ostiralea alkohola nork edaten duen eta nork ez duen edaten. Nola sozializatzen dugun, kirolarekin dakagun obsesioa, nola ulertzen dugun ere kontsumoa, zenbat diru gastatzen dugun, konpra egiten dugunean zer erosten dugun. Horrek asko markatzen du, eta hor bai ikusten da sektoreak aldaketa bat ere eman behar dula komunikazioaren ikuspegitik, nahi baldin badugu gure generazioak, ez aurrekoak bezain beste, baina gure generazioak ere produktu hau kontsumitzea. Eta horren aritik handator ere diversifikazio hau. Azken finean, gure kuadrilan azterketa bat ingo da gendu horri ikusten dugu. Zer aidan gertatzen, ez da? Eta zer gertatzen nahi dan hortan unaik ongi esan du. Sagardaren kontsumoa internazionalki igotzen ari da, baina beste sagardo batzuk dira, ez da bakarrik naturala. Hor badakau haindikan urte batzutako informazio beharra ikusteko produktu hau nola kokatzen den generazio berritan. Aldaketa handi bat ematen ari alako konsumo ohituretan. Eta ezin deulako ere pentsatu gurea politia eta tradizionala dalako ondorengoek ere hori bermatuko dutenik. Ez baldin badugu egiten deguna o mila urtetan indana ondo komunikatzen eta hori ere jendearen burutan txertatzen zaila da gaur egungoek tradizionala dan gauza bakar bat bakarrikan konsumitzea ez baldin bada komunikazioei egokitzen. Uste dut badala sektore honen erronka bat. Benetan nahi baldin badugu etorkizuna izatea gure komunikazioak eta benetan sektore honek daukan guztioi modu polit batean, modu erakargarri batean jarri behar diogu ondorengoai. Ez da bakarrikan sagardotegira etorri edo sagardotegian dagoen konsumo ohitura, baizik eta produktu bezala sagardua eateak zer erakargarritasun izan ditzazken. Hor badakau erronka latza. Bai, eta nik uste dut gero beste gai bat hor garrantzitsua dela, lehen esan bezala urte gutxitan asko korritu nahi dut eta kosta ingo zaigu, orduan askotan izate ditugu gure frustrazio txikik ze ikusten du bidea, baina ez da inerresa ez. Eta sagardoak daukan, gaur egun ezaugarritako bat da, gure sagardoak konsumoa oso bertan daukala, hemen konsumitzen du sagardua. Eta hemen esaten denean Gipuzkoan batipat, egia da, gainontzeko Euskal Herriko herrialdetan ere konsumitzen dela, gero eta gehiago, baina konsumoaren muina hemen dago. Eta konsumoaren muina hau gainea, histori guzti bizkar gainean dakarkila dator. Naizta ez ezagutu, danak daki ez zerbait, eta aldaketak, adibidez, nik plazan, gaina nahi nuke zuetako batzuk eztabaidan sartzia, esku altxalasen ez zuenia, baina ez dakite, kanpotik ikusita parraguri ematen duten egoerak sortzen zaizkigu, ez? Kopan egingo du konsumo, baina erotu altzatea, ber. Gure historiak dakigun gauza bakarra da, sagarra dala, 100 urte guztioetan gukin ondan gauza bakarra. Beste gainontzeko konsumo guztik, dia, garaian garaiko, ohitura aldaketak, ez? Orduan, ze konsumituko da? Ikusiko dugu, baina egia da, bertako merkatuan asko kostatzen diela aldaketak, ez ja produktuan aldaketak, baita itxura aldaketak ere. Gaur egun zuen etxetan, ez dakizima produktu egongo dian, baina nik esaten dizuet, 30 urtez azpiko gaztien etxetan dakigunez, nik bastante gehiago ditute, baina dakigunez, ez da botellarik sartzen, ez ardo botellarik, ez sagardo botellarik, ez txakolin botellarik, konsumitzezke hori zerbeza eta latan, konsumo txikia, aldiko konsumoa, eta ematen du sagardoan ezin degulain, eta asteburutan konsumitzen da, beste modu batean konsumitzen da, orduan, dan aldatu da, guk ere aldatu inberko dugu, baina hemen barrura behira igual gehiago kostako zaigu. Gehiago kostako zaizu, ze tradizioa eta jakintza horrek pixka bat batzutan blokeatu itegatu, baina garbi dauko Bizkaira joer badegu, ez urrutira Bizkaira, edo beste hiriburuta, edo hemendik kanpo joan behar barin badegu, diversifikazio guzti horrekin joan beharko dula.
eta guk daukan balore handi bat da, badaukaula lehen gaia hoi dana soluzionatzeko, badaukaula teknologia eta badaukaula jakintza sagardo horiek danak merkatuan jartzeko. 106 sagar mota dauzkagu onartua jatorri dituran. Egongo dira 500 klase, o 1000 asko. Klase guztitatik daukau, aukera desberdinak ematen dituna. Baina, egia da, bertako merkatuan askotan aldaketa txikikoa sortzen dituztela, eztabaida hondik eta, polik-polik egun. Eta pausoiek ere eman behar ditugu, lotxik eta komplejori gabe, batzutan hartzen dugu, guria ez da motxila bat, aurrea egiteko, baina igual motxila hori utzi dezakegu eta segi. Ez deu zertan hartu tradizioak agintzen ditun gauza batzuk, ez badia igual tradizio. Tradizioa esatezula, falta bere ditu ernun galdera, sagardoa produktoiek kopan edo basoan. Aber jentek zezaten da, aber inorra animatzen da. Nik uste dut bakoitza bere lekoa daukela. Zuk txotxetik barrikatik hartu zera nahi bazu, igual erosogoa da mutur zabala dauken baso bat. Baina zuk otordu bat maien lasaien nahi badezu, eta esan deun mota ezberdinetako sagardo batzuk dastatu nahi behituzu, nik uste dut ardoa eta beste edarik bestela kopea erosogoa dela. Nik anekdota txiki bat kontatuko, oindela urte batzuk sagardo botila txikila atea gendunean, aitai esan nion, beira, atea dugu hau, dosi individuala eta jendiantzako, eta nire aitak etzuna zer ulertzen. Nik zertako patu dizion neska honi ikasketak ze dosi individuala da botila. Ez esaten nahi zaitau dosi individuala txikila. Nik uste hor da hola aldaketa bat, sagardo ealia dana, sagardo ealia da, eta punto. Eta gaina eskerrak eman behar dizkiogu sagardo ealia izateagatik. Baina badaude batzuk ez dianak sagardo ealiak. Eta sagardoa edateko beste aukera batzuk ematen dizkiozunean engantxatu iten dira. Orduan, ezin dizkiogu produktuai aukerak kendu, behar dizkiogu aukerak eman. Orduan, sagardua eatea baldin bada helburua, ean dezake bakoitzak nahi dunean, baita latatik ez zuzenean. Bai, dudik gabe eta hor, askotan eztabaida hauek, erabakik hartzen dienean, eta gero ze saltzen duen erabaki horren atzetik beti berdin ez da izaten. Orduan, jakin behar du kopa edo basua, eta muturretik eten dute batzuk, eta Asturiasko egoera daki, olatzek ez, nola juntzan Asturiasko sagar uste nuen anekdotoi kontatuko zendula, ni ez neon, baina Asturiasko sagardo gileak zerbait saltze baute da, beneskantziatua goitik zerbitu berdala, 60 urteko historia, ez da gehiago. Baina hori saltzen dute, eta gero behin artean bakarrik atzeinen botellaten muturretik ateko txura du, Holaxe, orduan hemen badaukau araz... Eta ezin gendun guk zerbitu, beha izan, benga, dalekete pego, eta eantza zuazkar, gure onduan eixo izan jata muturretik hasitan eaten zua, posible da. Hemen konsumitzeko modu eukiduna eskantziatuena da, pixka sagardogunekin sartu gendun gauza bat izan zen, sagardogilek sartu zutena, nola bat ere plazan zerbitu inbertzarako sagardoi eta nola inez genekilako. Baina, konsumo modu bat hor lehike, sagardoteita nahi dunak kopa nahi dunak basuan, baina, segun ze jatetxetako mailan ezin du sagardo eskantziatu eta basuan atea. Orduan, horreako kopa beharko du. Segun ze lekutan, basua hobi izango da, eta beste zenbait lekutan aukera, adibidez, oiarte sagardotekin, kopak eta basuak daude, bakoitzak nahi duen hartzelu, eta ez da bukatu da ez da bida ez. Baina, holako gauzak egia da, askotan, zer dan bene-benetan tradizioan atzien dauna eta zerret bat despistatu jezai guta. Eozeko, bakoitzak nahi duzela. Aurrera jarraituko dugu, bigarren bloke batekin, sagardotegia esan dei. Ez dakigu bazien sagardoteik lehen, ez bintzat oain ezagutzeiteun sagardotegi modeloko. Sagardotegia beti da elkartzeko, sozializatzeko eta inspirazio lanetan. Festa iteko ere bai. Gaur ezagutzen dugun sagarotegi modeloiek torkizunik badute prestigioa mantentzeko, upeltegiaren behan prestigioa mantentzeko. Edo modelo aldaketa bat beharko luke aurre. Nik uste sektorea lanen ari dela modelo aldaketa hori lortzeko, ez? Ez dut uste sagardogileik egongo danik bere produktoa gutxietxi ezten don jendea maite dunik. Nik uste tanok egiten deula lan bat izugarri sagardoa egiteko garaia, eta gustatzen zaigula gure etxera datorren jende horrek apreziatzea, ez? Eta benetan sagardoa dastatzera etortzea. Zuk esan dezun bezala, ondi urte batzuk eta oraindik bai, bezero mota batzuk berdin diena ze
zagardotegitara dikon, eta zertara dikon ez, dikon mozkortzera eta beren rato hori pasatzera. Nik usten dut aigeala eziketa bat, jende pixkanaka, eiken, hori, esateko gure etxera datozela, etxe batera datozela, bodega batera datozela, eta etortzen dien hortan, zagardo desberdinak probatzera datozela. Horrek ez du ezan nahi, ez tanek gozatu behar. Etortzen die, gozatzen due, ondoko maikokein disketan egoten die bodegan, baina bere errespetu baten eta produktua baloratuz. Hitz klabe bat erabili zu upategi hitza. Azken finean, urte batzutan nik usten dut ez degula lan hori ondo azaldu edo igual onartu da jendetza bat momentu konkretu batzutan eta distorsionatu inda berez, mezua berez txotxazana. Eta gaur egun zerbaitetan saiatzen nahi ba hortan da ez, upategi kontzeptu hortan. Guretzako nahiko evidentea da, sagardotegi batera goazenean badakigu bertan sagardua ekoiztu dutela. Guretzako ez da ezer berria, baina hau konturatu ez dela ohikoa. Batzuk ez dakite hoi. Eta lan batin behar da hori gogorarazten. Hor da holako gure diferentzia, ez? Sagardotegi batea jote ganean, Maite kongi esan du. Eske pertsona batzuk lan hain dute. Horko sagardori ekoizteko. Eta horren atzean historia badago. Ikusiko zenituzten, gero ez da sagardotegi gehiagotan ikusten da, ze sagarrekin ina dagoen, ze sagaztitik handatorren, lan hori dena, komunikazio lan hori dena, oain egea berreskuratzen, justu horregatikan, zentruan jarri beharra dagolako upategia dela. Eske gero horrek ekartzen duen ondorioa ere, ez da? Jende errespetu gabeko jende hori, gero herrira juten da eta herrian ekartzen dituen ondorioa. Bai, baina, hau enfokatu behar dugu, behar bada hotz gehiago atea da egiten da ona, baina nik ez dut uste altzoko herriak sagardotegigatik inungo problemi daukanik, edo Tolosako herriak, edo Zarautzek, edo ez dakit, edo Aiak. Hoi Hernanita Astigarrako arazo bat da, eta Hernanita Astigarrako arazo bezala konpondu behar dugu. Guk bai itzein duango alkatekin, guk prest gaude konpontzeko, baina ezin dezute hau arazo nazional bezala saldu. Ez dakit bi herri duten arazo bat da. Eta hori garbi gelditu behar du. Eta gero sagardotegitan pixka bat egia da, modeluak historiak abalatzea gatu, beti bezala. Osea, txotxa zerbaitako sortu zen, eta hoi berreskuratu behar du neurri baten txotxak berez sagardua dauka zentruan. Txotxa sortu zen, gero botelleratuko ziren sagarduak aukeratzeko modu gisa. Aurretik anetzan txotxik, itezan kanilatik beste leku guztietan bezala. Txotxe hortarako sortu zuten sagardogileek, eta egia da gero horrek oso erakargarria dan, berriz ere industria gora egintzun, jendia ateratzen hasi izan, ekarri du, guain ekarri du nau. Ez da natxarra, baina berriro zentruan sagardua jarri behar dugu. Eta naiztak giro honian egon behar da, jatie gustatzen zaigun hori dana, bai, baina zentruan sagardua jarri behar dugu, eta nik uste hortan egiala sektoretik, ez? Sagardotegietako zea hortan, bigarren maila baten gelditu zaigu, urte askotan, eta berriro zentrora ekarri behar dugu. Eta alegin handi bat iten nahi da sektoria, baina, ez da inerrexak, lehen esan deuna. Egun baten nahi dugu, denboa pixka gehiago eskatzen duen zerbait, baina alegin handi bat iten nahi dira sektorien hortarako, eta nik uste etorkizuna noski daukala. Eredu honek bere aldaketa guztikin, upategi batea guaz azkenean. Sagardotegi bat upategia da, eta hoi balorean jarri behar eta produktua. Azkenen gaur egun bisita gidatu eiken hasi geha. Herri esan eiken dien bezala, sagardotegi dexetek eiken ditugu bisita gidatu. Eta helburua honiek esan duna da, produktua. Erakusten diozu, produktu horren atzen daun lana, eta helburua da sagardotegira etortzea bai, baina etxera dikostenen kaja bat sagardotik utea, eta bi badi hobe. Bai hor, ni gogoratzen naiz pandemia ondorenen restrikzio zeudenen txotxerako, eta oso lan politia intzala, txotxara, igual, bidai bat edo beste, baino gero mailan sagardoa itxarran esplikazio batekin, nolabeteko azalpenak, zer egate gendun, eta horrek asko markatzen zizun upeltegiaren izena gogoratzea, jende askori. Eta berriro, hoi ez diteke aukera bat txotxa bai, baino botila mailan ere bai. Badaude, sagardoteik hortan, gero sagardoteik bakoitza ulertu behar da, iken ditugunean apustu egiten dienean bakoitzak bere egoera ulertu behar du, ez da berdina sagardoteik bat, edo beste, apustu bat, edo beste, horra jungoa. Azkenean poliki-poliki urte, nik ez dakat bat zalantzaik, poliki-poliki horrea bueltatuko gara
sagardoa zentroan jartzea, ze demandatuko diguna kanpoko jendea sagardo izango da. Baina, bueno, bakoitza bere formula, baina badia, ja sagardoi batzuk hori egiten dutenak. Eta beste sagardoitan, ja, aste santutik atzea edo irikitzen dutenak, ja ez dute txotxeakin batzuk bai, baina asko ja botelakin egiten dute, edo beste produktu batzukin, hori etorri da, eta garapena horrek noski daukala izugarria, ze gero nahi balin baduguk, etorri dan konsumidore horri gogoratu aztia ze sagardoitan daon, bilarko nien goatzia ze edantzun, berri horra da botela ikustia. Eta marka ikustia, eta gustatu izana, eta probatzea eman izana, esplikatzea nola konsumitu bertun gero etxian, bueno, gauza basikoak emate dute. Eta hoi batik bat ikusten da bain gu asko egia, holatza biloitokatzeko asko Bizkaira jutia. Bizkaiko konsumitzaileekin iruditzegulako konsumitzaile potentzial badaula sardu ezautzen noin oso harin, eta badaukula aukera bat, eta haiek beste mundu baten sartzen dira. Sartira etorri dira behin eta ez dira goatzen, sartu dituzte autobus baten, etorri dira sartu batea, afaldu dute ez dira goatzen izenaz, ez dira goatzen ze edantzu, bai sardu esarrez ikia ez da, edo ez. Ez que orduan susto bat hartu dugu, hemen digan, 50 kilometroa, eta berreskuratu inber dugu. Askotan guretzako itetugu gauzak, eta bai, altzon esplikatu beharrik ez da, baina behar bada Bilbon, beste modu batea inberdi gauzak. Pandemia behar ariketa bat izan zen sagardogile askontzako komedoreak egokitu intzialako. Eta ordutikan honea komedoretan ja jende gutxiago sartzen da, hilak sagardotegi gehienetan, eta hemen dazkagu bi adibide. Eta horrek bai erakutsi zelea bai ere beste laneako modu bat nahiago dutela. Eta kitxo, eta horrek markatzen du. Jende kopurua dominatzen baldin badezu, dominatzen duzu esplikazioa, dominatzen duzu produktua, dominatzen duzu situazioa. Eta horrek laguntzen du ere sagardoa zentroan jartzen txotxian. Eta bai da ariketa importante bat ekarri zuna pandemia. Bueno, hitzaldi hauetan erakutsi digute garai baten euskaldunen komunitatea lurralde zabal bat zala. Azkenean, gaur egun ezagutzen ditugun eskualde asko hartzen zituela bere barne, baita ere sagastien aipamenak batzuek gertu, beste batzuk urrutiro. Gaur egun Euskal Sagardo jatorri deiturara Nafarro eta Iparralde elkartu zaizkigu. Euskal komunitateaz gain, herrialde, eskualde eta komunitate ezberdinak elkartuz eta proiektu sendo bat bideratuz. Izan liteke hau, identitate hau aitzakia garai baten euskaldunok genuen presentzia hori berriro berreskuratzeko, eskualde zabal hortan. Bueno, ez da bai da, nahi aina luzatu lehike, baina, a ber... Denboa zondo bilik. Bai, denboa zondo goztik. Bueno, horreztakit. A ber, azkenian gero, egila da, prozesu oso luzi izaten nahi dela, ez oso erresa, baina Euskal Sagardoa sortu zanean, aurreneko konsejoko bileran erabakila gelditu zen gainontzeko lurraldiak sartu nahi bali mazuten ati irikita geldituko zala. Ze pasatzen da, gero ez diala gauzak, egun batetik beste egiten, eta ez dia ainarresak, ez da. Nik usten dut, hala ere, garbi utzi behar dela jatorri deitura bat ez dela helburu bat. Hoi ez da helburu bat, herrialde guztik, ez dakize, hoi erraminta da. Erraminta sektoreak momentu honetan behar duen erraminta bat dela iruditzen zaigu, bertako sagarra balorean jarri behar deulako lehen esan bezala, eta kalidadeko produktu batekin joan behar degulako merkatura. Oina arte indako ibilbide horrek aldaketa bat eskatzen du, edo eitena izaten aldaketa horri indarra eman bertzaio, ezta. Alde hortatikan oso garrantzitsu ikuste dugu herrialde guztik batea jutia. Bat, historiak danak biltzen gaiulako, historikoki danetan egin da sagarra eta danetan egin da sagardua, eta orain ere egiten da, nahiz eta lehen esan bezala Gipuzkoako zona batean daun produzio handigua. Orduan, nik uste aparte, estrategikoki ere indarra ematen digula danak batea jutiak. Gaur egun oso realidade desberdina ditugu, baina indarra ematen digut dana batea jutiak. Baina, bueno, realidade desberdinak leku bakarrea sortziak daukan zailtasun guztiakin. Dauzka, oso produzio txikiko lekuk, haundigokuak, sagarrotei haundigok, txikigok, bueno, dana enpastatzi ez da jarresa izaten, eta, bueno, aigea, baina nik uste etorkizuneako garrantzitsua dela. Horri gehitu, bi estatu, hori da, bueno, gero juridikoki. Bi administrazio, hiru gobernu... Eta gehitu Europan ez tola beste adibideik lehenengoak izango gela. Kontzeptualetikan, euskalduntasun sentimentu hori daukagulako iritsi gea puntu honta, baina administratiboki oso urruti dago. Bere zailtasunak ere baditu, horregatikan ez du oraindik bukatu. Baina, bueno, ondo joa. Oso, bai joa bintzat. Eta
sagardo ezberdina daude, adibidez iparraldeko sagardoa, ez da hemengo sagardo mota berdina. Gure sagardok bizik iritze zaizkie, aldiz gure beraienak oso gozok eta apardunak. Ze modelo gelditukoa? O dena geldituko die, o nola? Lehen Maitek ondo esan, nik uste modelo desberdina, modelo batetik batoi ere ulertuta garaikoa dela, atzea jungo bagina modelo desberdina bilatuko genituzke, baina hain zabaldu da baniko, ja zabaldu da, eta bain ikusiko du zenbat denbora behar dugun merkaturatzeko hietanak, ez da jendeak ulertzeko, baina horietanak geldituko dira. Iparraldean egila da baita ere, oain sagardo gehiago egiten dela, lehen asko egiten zen, hor erabak aldu zen, eta berriro hasi zianian eta sagardo naturala hemen bezala egiten hasi zian. Konturatu zian, hango konsumitzailean parte handi batek beste gauza bat. Zula, otxura, zula edateko, behar bada, joera, edo Frantziako joera zeukalako, edo, beste konsumazioak. Orduan, han apardunetara gehiago jotzen dute, meizte hemen ere egiten dian, baina haik ere gu bezala naturala egiten dute, eta hauek apardun ere bai, eta gero beste sagardo mota bat badago, behaiek gazigozua edo deitu izan diotena, hemen ere egiten dana da sagardua, baina pixat gozuagoa, ez? Orduan, jatorri deiturak urrungo pausuan ja iparraldia sartziekin sagardo mota bakarretik 3 sagardo motara joko du. 3 izango dira jatorri deituran barrukoak. Eta gero gainontzeko diversifikazio guztia ikusiko dugu poliki nola sartzen duen jatorri deituran barrun. Danak gelditzeko sartuko dira dudik gabe eta geota produktu gehiago bateko. Gainontzeko diversifikazioan bertako sagarrez eginda dagoela bermatzeko badaukagu beste etiketa bat euskal sagardotarako sagarrez egina. Horri ere, nahiz ezin duen momentu honetan jatorri deitura izan aukera ematen diogu gutxienez sagarra ekoiztu duenari ere bere balorea etiketa hortan agertzeko. Eta beste produktu bat Maiteketare egiten dute, adibidez iparraldean otxura handia dago eta nik esango nuke Europa guztien sagar muztiua konsumitzekoa. Hemen ez dugu otxurik izan, behar bada naranjan zumuan kultura gehiago ondalako eta hemen normala da gozaitema naranjan zumu hartzia, baina jusa deitzen diena eta izugarri konsumitzen da. Iparraldeko sagardo gile danak egiten dute, sagardu baina jusa. Eta oner etorrin da, oso produktu hona da, pasteurizatua da, oso naturala da, eta gaine berezila da merkatuan dauden beste muztiokiko, ze sagardo saharrezein izaten da, izaera handigokoak, eta beste, horre ere, kanpo berri bat ireki zaigu. Bai, nik uste gainera, hemen ez dautuko du, baserri askotan oindio zonatan egiten dela muzti hori etxeko konsumo dugu. Garai baten etzan pasteurizatzen eta momentu riken zan garaian emertzan ez, baina, zizarra o sekidezuna. Eta berdin dio sagarrarekin, berdin dio Arabako sagar bat edo Frantziko sagardo batiteko edo Donibane Garaziko, Frantzik, iparralde, Donibane Garaziko sagar bat Arabako sagardo batiteko. Hor ez dago harri berezirik behar edo sagar hori hildileke batetik bestera. Kaldera, berez, nonbaite mugatu behar dugu, seguro asko Euskal Herriko mugaz gain dire egongo da, azkenean sagardua pentsatu behar dugu, 1000 urte o 1000 eta piko urte atzeike balin baitugu, mugak beste modu bat izango zian, guk hor itxi dugu. Bai egia da, zonalde bakoitza baditula bere sagarmotak, eta iparraldiak ditu beriak, hegoaldiak ditu beriak, hegoaldian barrun Naparrak ditu beriak, Arabak eta Bizkaia dituzte beriak, eta Gipuzkoak ditu beriak, guk egin deuna da bai danak onartu, sagar mota guztik. Momentu honetan 106 sagar mota dauzkau, Gipuzkoa, Bizkaia eta Araban arti, baina Naparro eta iparraldiekin 250 bat sagar mota eta joko dugu. Dana bertakoa dira, asko ez hautzei duzu, eta beste asko ez. Orduan horrekin bermatu nahi izan dugu, herrialde bakoitzak egin izan ditun sagarroiek errespetatzia, eta poliki egitea. Nun egiten dan, horrekin nahi geha. Momentu honetan ez da bai da omai gainean, normalien behintzat nahi genduke Euskal Herri guztin sagarra egiteko aukera izatia, baina ez galtzia sagardo egiten dan tokian sagarra egin beharra ere. Ez du zentzurik, eta bain Riojan gertatzen nahi dan zisko guztian zehatako bat da, arrazoietako bat da, produzioa leku baten daola, baina elaborazioa ez, eta askotan erresago eta gehiago konsumitzen den tokiak merkego lortu dezaketela lehen gaia, eta horrek merkatuak hausten ditu, eta askotan ez da kalidadei lotu izaten. Orduan, lortu beharko dugu Gipuzkoan sagasti jartzen aitzia, baina komeni zaigun Naparroak ere jartzia, edo iparraldia jartzia, eta danan artean moitu beharko da sagarra. Eta hasierako filosofiari heltzen diogu, azkenian bere momentun ere erabaki gendunean jatorri deitura osatzea, ez gendun osatu
Bizkaiko jatorri deitura, edo Gipuzkoako jatorri deitura, propio izan zen Euskal Sagardoa jatorri deitura. Ulertuta Euskal Sagardoak zer esan nahi duen, edo ze entidade ematen dion ere gure herriari. Eta herri hori osatzen dugu, euskeraz hitz egiten dugunak, orduan, oain egia pixka eta hasieran markatu gendun bideoi itxi nahian, edo benetan kontzeptualki ere mapa hori osatu nahian. Bai, eta azkenean barietate bat izan kostalden ekoitzi o goierri klima asko aldatzen da. Orduan, barietate berdinekin sagardo desberdina lortuko dugu. Batekin edo bestekin hori txakin ere berdin izan dugu da. Osa, ondarren zuri getarino goierri bildu txakolin desberdina aterako da. Baina nik uste hori aberastasun badala sagardo bilentzat. Ez dauke zertan izan sagarmota bat alako leku. Bai, azkenean lehen Lurdesek esan digun bezala hemen tipulari lurrak zerbait ematen sagarra ire, seguntzen lekutan, bere terruñoa emango dio, ezta? Bai. Eta gero zerbait esan. Indarbune bada, ulgune bat baino gehiago, momentu honetan ekoizpenaren sistema hori. Egia da gaur egun sagarra iteko guk ahulda detza jotzen dudako lurraldia, ez? Aldapatsua, euritsua, baina kalidadezko sagarra iteko munduko paraiso baten bizi, hori garbi gelditu berda, hemen daun sagarra, hemengo sagar motak beak eman egoaldera bat egoaldea, eta ez dira berdinak, Uste targikatu zaigula altzoi eskerrek eman behar dizkio. Altzoi eskerrek eman dizkio, eta uste ben familia egatean, neurri batian, omen aldiat iberko jo. Ez, baina egia da, hori ez du baztu bihar, baina askotan, karo, nahi ditugu lortu hemen, ez da ginungo produzioak, hau ez da asko produzitzeko leku bat, produzitu lehik, baina ez da inerresa, baina kalidadia bai. Sagardoak ere, eskailera maila horiek iotzeitu neurrin, balore handia hartuko emango sagarrak nik uste. Ikusiko dugu, urte gutxitan dan, urte gehiago berdetugu.